Txure bai. Piztini da, zatek? Piztinie... Txikisa helduek. Hore, emateo Afrikako piztinie. Euskal Herriko eskazen eta bat, ola. Bai, gu desente ikusi jo piztinak orokorrean Euskal Herrixan da tamalez, txarrenetako badala. Hau, oinati da, beste pare bat. Iberku ez da ona, Iberku ez da oso ona, baina. Nik ondik ere segitzet entrenatzen bastante, eta nik askotan naixo igual ez etorritzita dana, amengo kondizioetan entrenatzean. Ze kale bakoitzin 10 pertsona sartu eta alkarri ixe kolpeka, leku ikestekula. Ez, da gaina ikustea da, mejorako intentizioik ez da hola orduan asko tireio bat, Ze ikusiko garen nugun, amendik urte betea, hobeto joan lehike, eta orduan, bueno, hau aguantagot. Amendik bi urtea, beste kale bat jarriko bai. Baina ikusit ere ez da hola mejorako, azkenin mejorako intentizioiko asmoik horrek atzea bultzeko da entrenatzeko gaurekin du askotan. Eta ez da egeritalia, Ikusit beste deportatzuten laundik ala eta igerizin ez dala launtzen, horrek bat egiziet. Aztutu deportea. Eta frustrazio ere. Azkenien igeri taldeko bakarrik ez dila, egunero geruta jente baixo etortzala garbi da, igeri taldetik pasauean danok eguelta baitxegea eta berriz ezartzeie, eta jentik eitzen nahi da denbora oso, da piztini ez da jaunitzen. Nola bat jarrixen gauzazkoa idea hobetzen, da piztini hortxe geldu da. Hemen txeda osartute eta eman berre ez zindala beste zerrainez. Da, jenti, ez da igeri talde bakarriken, ezke jenti biltzea hemen, askoti osuntza dago. Oso txikixe eta gainaren eri oso pena ondixe eman zin, kanpoko piztina zehaintze ben, orduan akordatzen ez ni ez nauen, baina zauen alasne beste entrenadora, eta orduan ni badakit, ein aurretik eskaera intze ben, bai, eiteko, baina han ere alde bat zehaiteko, posibilidadie izteko, hiru kale izteko, gero erabiltzeko, adibidez, zuoin pentsau, zuoin ara ematen dezu, jendie bai entrenatzea o kursiluko zea, eta hau dana geratzea, amengo jendintzako, ez? Eta ara entrenatzeko eta zehaiteko, da ni pentsatzet oso txikisege dagoela zean. Adibidez, zu eukitzen badezu jende asko baita entrenatzen, zu igual bikalekin ez dezula ezarrez eiken. Porque sartu berdezula bikaletan, igual 40 o 50 pertsona, eta oso zaie, baina, bueno, azkenin hori ordukin, da zeakin, da alare, gero, porque hemen ere hasieran eguardixen itxita zauen baita. Orduan, hori de eskau geningu, eguardixen irikitzeko entrenamentok zea iteko, eta lortu ginen, zea hori eiken, da, karo, piztina dana zuretzako eukita eta hori kristonaldi esan, pero zuretzako zan piztina dana eta da, bueno, hor pixke zea intzeben. Zuek bizi zentzen duten garai batean intzala borroki kanpoko piztinie itxita egit izan bateteko, nola akoratzate denbora hartaz? Bueno, aholku ezketorri zizkiguen, eta uste dizen zala, ezerrez. Ez zuen kasuik egin. Ni akoratzen ez, garai hartan piztitena kanpoko piztinik jaz ikusten nien. Igeri taldeko juntan igerile bat zen. Eta ni orduntxe sartu nintzen. Da akoratzen ez, udaletxeatik gendak galderi ontzela ez, herriko taldi eta ze nolako piztinik jeneko lugen danontzako egokixi izateko. Eta orduan igeri taldetik proposau zen, ja eskatzen hazite, albali mazan 50 metroko eta kuadrau izatea. Baina jakin de hori utopi bat izango zela, kuadraue, baina bentzet 25 metroko luzeri egitzie. Gero, aurrea hobeire, inbertizue hasieran garesti gize zalako, hasieran hotzea izen piztini eta gero aurrea beire tapau eta berue bihurtzeko morun, da hartaren udean ibili kanpoko bezala eta negun barruko bezala aukera hori eukitzeko. Ikikita itxi. Bai, eta hasiera baten gure proposamena alde hortatik egin, nik orduan ondien oso baztinitzen da nian ez nuen zer ezaten, baina proposamen hori eman zan udaletxea eta gero erantzunik jasotzeko bezala, ni behitzet rekuerdo hori dauket, ja jauzan gaur egungo piztinien planu eta erabakite zegoela eta ezintzala ezerrein bezala. Eta gaina esan ez bezala, alboko bi kale hosiek ziela igiri ekin nahi zuen jendikin pentsaute bezala, azken finin
bi kale hoxe eukio, zer ez eukio. Bai, baina azkenin, 3 hilabete baldimazio irikitia, Ez da Gero aprobetxatzen aprobetxu, bai. beste 9 hilabete itxik ez daude. Ez da bate aprobetxatzen gainare, ezke hain erreza dan gauza bat ez, karratu inberrien borobila intzeben. Osea, borobil forma raro horrekin ez duke bate zentzuik. Dana itxuria dela. Bai, dana itxuria, dana argazki poli bat atatzeko, ze karratu bat mazan, oinetan berdin-berdinen golitzeke. Saltau eta txirrestatik enbajau, miek berdin-berdinen goluke, be. Baina da, gaztua ondixea dela, hori dana montaje horian ekia, iztie, beru mantentzie piztinia, demandin zagoela kanpo piztinia egiteko, da, egin dela, hau egizteko eginola piztina bat iritzira. Momentuko izatezan gauza hori... Jendi isitu zen, da... Bai, eta jazta. Baina oin geruta gaixoa hitzea, pena badala 3 hilabeten are hitz, 3 hilabeten bakarrik ibiltzi eta beste urtozun itxik egutzi, ezke peni da, pena da, kriston instalazio isu daude eta ez di aprobetxatzen. Ez da gaina bakarrik igeritalentzat, ozein erabiltzaientzat, Bai, ozein erabiltzaile, hau beteta egotea egunero, baina ezke modu batea jentizta etortzen honea igerire askotan ezin dulako sartu. Ez da hor legui. Ez da horari xoi, ez da hor legui. Bai, danok ez du berdin egiten igeri, batzuk azkarro juteie, batzu etzako egustatzen jente azkarrak iribitzi, beste margalakin etzako egustatzen, gauze asko du Behasen kali behar nahi. Bai, batzuk igerixe azkenin medikuk esate izu igerire juteko, baina ezken lezixo batatik etortzea eta beste batekin bueltatzea, horrez ez zentzu duke. Ez da olekui, da, han ezke desaprobetxaute da, eta nik uste hor danak bat udaletxika jortu berra dukela, ala izan zala, hankazartze bat.